Bizkaian jaio nintzen, ean guk ie esaten dugu, da gero erizain egitera etorri nintzen, presentatu nintzen Bilbon, eta Donostin, Da nik esaten, nire datorren artien Bilbora, noie, nire lagunak han zeuden. Zaten, geratu nintzen hemen betirako ia. Eta ganera oso gustora lagun asko egin nituen, estudiatzen, gero lanian ere, oso ezait bat ere gustora nago, egin nuen, hartu nuen erabakiarekin. Da zer esango dizuet, bueno, bikotea, alaba bat eduki nuen, bi biloba ditut, ja handiak, 19 urte eta 15, atzo egon zan txikia hemen, eta 2000 eta kontatuko dizuet ja, 2014an nabaritu nuen titian olako bulto bat. Baina ez nion importantzia handirik eman ere. Eta orduan esan nuen, jungo naz Ingerena, residentziara, onkologikora zean egiten zuen berak lana, eta konfiantza nuen da galdetzeagatik. Baina, izan zen, uztaila, da juten ginen beti lagun guztiak, astebete hortik, nonora, eta neskak danak, ez, da mutil bat, baina gurea dena bai. Eta jun ginen, eta bueltan etorri nintzenean, esan zidaten, eske oporrak hartzen ditu, eta baino irailerako posible da. Bale. Da etorri nintzen irailean, beraren gana, lehenengo egunetan, ez dakiz egunetan izan zen. Eta ean nengoen, herrian nengoen. Eta gelditu nintzen, aprobetxatuz, lobak hartun eta herrira eraman nituela. Eta beko bizilagunak esan zidan, laguntzera noa zuri. Bale. Hartzen dugu kotxa, etortzen gara, da joaten naiz onkologikora. Da ikusten, holan hasten da, ikutzen ez daki zer, da itxoin pixka bat. Da zizan telefonoz deitzen, eta esan zian, bitu, libre dago eta egingo dizu beste mamografia bat, ze aurrenekoa garbia zen. Egingo dizu beste radiografia bat, eta begiratuko dizu, ia zer egin lehiken. Eta oso gizon jatorra, enaz gogoratzen izenaz, baina oso jatorra. Egin zidan mamografia bakarrik ez, esan zian bitu, biopsia bat egingo dugu ere. Bale, egin zidan egin behar zuen guztia, eta esan zian, deituko dizut, zerbait gertatzen bada. Da, juten naiz, kotxe hartzen dut, joten naiz grosera, hartzen ditut juten gara jaten, 3, 4, eta hartzen dut kotxea, eta berriro, hier arte. Da, hori hien ama neuzkan burua galduta, nahiko urteia, aita, eta, justo, egun horretan ez zegoen inor, ze egoten zen neska bat laguntzen. Ze eskapa jutzen zen igual, eta ez genuen jakiten nora jonden. Eta aizpa ere ez zegoen egun horretan, osea, kasualidade bihurtutako egun bat izan zen. Orduan, etxera heldu, Baskariaia jandak geunden, da esan nion amari, ama, jungo naiz, alboan zegoen hortu txikitxo bat, esan gurea, baina hortu txikitxo bat, da esan nien goazen horrea. Jungo gara, deituko diot Guadari. Guada lan bizi, aurrean bizi zen. Da, iseri nituen biak aurkitxo bana, iserita, esku emonda biak, oso polita, eta ni hasi nintzen, baina komun loka, bedarra kentzen, baina zelan zoro bat, txazdana, bedarra kendu, ta kendu. Ja, nahiko denpora egon gara hemen, ez dakiz zer, oin etxera. Eta joan ginen etxera, da gero,
ez dakit bertan egunean, begiratu nien eman zidaten papera onkologikoan. Begiratzen dut, da jartzen zuen. No conducir. No hacer esfuerzos. Estar tranquila. Osea, ni una. Osea, bat bera enuen egin. Dana al revés. Eskerrak erizaina zean, Kaso egiten. Baina, zu pentsatzen nuela, bida moduen, ez dakit zelan. Hori, eitzen dozu, bueno, oin ezin dut, eta ezin dotelez, ez dut zer egiten, egiten dut egin behar dudana, eta kitxo. Hori askotan egiten dugu emakumie ganera. Hori esaten da benien, ¿por qué somos estreñidas las mujeres? Porque no vais cuando tenéis ganas al váter. Sino que gero jungonaz, oin ezin dut, gero jungonaz. Eta horrela funtzionatzen dugu, apurbet. Da nik egun horretan horrela funtzionatzen nuen. Da, bueno, ordutik aurrera, ja deitu zidaten, da esan zidaten, txarra zela, da kendu egin behar zela, bueno, operatu, ni hala ere nahiko lasai, operatu zidaten, eta esan zidan, operatu baino lehen, hango radio-onkologa edo radiologak egizan zidan, mira, nahi badozu, te puedo hacer por braquiterapia, que es ahora al principio es un poco más doloroso darte la radio, pero si después tienes otro cáncer o hay una metástasis o hay alguna cosa, pues te podemos dar otra vez radio. Vale, ideia ona iruditu zitzaidan. Jode, baina izan zen oso mingarria. Baina oin pozik nago, erabaki hori hartzi nuelako. Ze bakarrik eman zidaten, baina eskezan, holako horraz batzuk antzera, damen botoiak, 10 edo ez dakit zenbat, eta radioa zijoan al lecho dela. Orduan, esan nuen, beitu, jazta, ja pasada. Aste betian eman zidaten goiz darratzalde, eta ja ez nuen gehiago hartu behar izan. Eta geroztik beti begiratu didate, oso gustora egonaz, eta hor sartzen az bebai, hor euki nuen kontaktoa ez egoen komisión de pacientes. Jartzen zuen kriston kartela, pero era falso, osea, ez egoen komisión de pacientes. Da ordun, esan geratu nintzen, berakingek esan zian, eta geratu nintzen, Kepa, Imanol, eta beste gizon bi, bata errenderikoa, eta bestea arrasatekoa, eta egin gendun komisión de pacientes. Bueno, prensa, manifak, eta holako gauzak, eta ni hain gustora ganera nengoen, nire eskerrona ere pentsatzen nuen, ze nik nahi nuen onkologikoa, momentu haretan zen Centro Monográfico de Referencia. 14an, 2024an, ez, 14an. Eta gero, bueno, zer esango dizut, handik aurrera jarraitu dut beti joaten, errebisiotara, eta ni handik ateraten nintzen urrengo data guztiekin. Ni banekizen, ganera jartzen zidaten egun berean, eta banekizen, ze ordutan neukan onkologa, ze ordutan neukan gine, dana. Tortzen ditzen, egun bat edo bi, eta egiten nuen dena. Berriro joaten nintzen, berrira. Eta, bueno, hori horrarte hola izan da. Gero, pasatu zutenean a la unidad de mama ospitsalera, eta hor ja izen da pixka bat desmadre bat. Osea, ze deitzen dizute, da aldatu egiten dizute ordua. Niri bakarrik hori falta zait, gauzak aldatzea. Ez? Da zenbat bider, etorri naz, gaur ez dekozu, daukazu hemendik 6 hilabetera, eske oin egingo dugu, ez dugu ingo lehen bezala 6 hilabetera, baizik eta bataz 6 hilabetera, eta bestiaz, beste urrengo 6 hilabeteran.
hola, bueno, baina hala ere hor jarraitzen dut. Eta, bueno, ondo. Gero, zelan izan zen opera eta gero. Hori da, igual gogorrena. Herrian, dani hasi nintzen hartzen letrozol. Danik ez dakit zer zen, baina bakarrik dakit ni beti oso lotia nintzen, oso. Ganera beti urgentzietan eta egiten nuen lana bardin egunez, gabaz, bardin zitzaidan. Osea, oso lotia nintzen. Eta da gabaz hori bai, beti laneko batek esaten zuen. Mira, hay gente que es alondra y gente que es mochuelo. Tu toto eres mochuelo. Da egia da, nik gauean enuen logurarik, egoten nintzen primeran. Gero itxera jun, da hori bai, igual atea zabalik itxi da albokoak. Mariazu, zer, lasai, itxi dut atea, egin lo. Horrelako gauzak, beti izan naiz nahiko despistatua. Eta orduan hasi nintzen gauetan, izin lorik einde, sukaldean, bueno, izin zan momento bat ganera, nire bikotea justo udaletxean sartu zen, lehenengo aldiz herrian ezker abertzalea. Da 12 ordu egoten ziren, osea, gauza bat, ze, klaro, ez ekiten ezer, inoiz egon gabe udaletxean. Da gero, bueno, gauzak ez izkioten errestu, alderantziz. Eta nahiko problematiko, ez? Da ni etxian, 12an, con la cabeza para allá, aita, da hori bakarrik ez, altzatzen nintzen nobetik, eta lehenengo egin behar nuen Robocop esaten nuenik. Ze, hola, eskuak zabaltzen joan, eta poliki iserita nengoela, hasten nintzen ja mugimendua hartzen, eta altzau, eta hori. Da, bueno, ni enaz bate negartia, eta orduan, hori, egiten nuen korrigen eskatzien ia, ez, askotan. Eta beste, bueno, los bajos fondos, osea, el desierto de Atacama. Baina benetan, osea, eske, busti, da, gogoratzen dut, Olatzek egin zuenian lo de la nivea. Baten, ez dakit zergatik esan egonik, edo beste baten gana joan nintzen, da, esan nion ere, da, bai, normala da, hori da medikazioagatik, ez dakit zer, da dinoz, zenarra egin joan nintzen, da, dio, hombre, te puedes dar una crema anestésica. Osea, atera ginen handik, diot, este está loco. Pero, ¿cómo me puede decir que para que mi marido pueda disfrutar yo me tenga que poner una crema anestésica? O sea, es que ez deko zentzurik. Da, hola izen zan. Da, 5 urte horiek, bueno, gogorrak izan ziren, 17an, 16an nire ama hil zan, baina como un pajarito, oso ondo. Osea, eskutik, esate, nahi zuk, ze ondo zu zaintzen ez daki zer, izen zan emakume bat langilea atope, osea, pasada bat, beti esaten zuen. Etorten ginen hondartzatik eta bera plantxa egiten, 40ko beruaz. Ama, mesedez, zer eitzen zauz? Da dino, dauen beruaz, ez pentsa? Bale, osea, holakoa zen. Eta aita, amaz beti zaintzen, azarratu itzen zen, ezin zuen ulertu batzutan, zerratik eitxe bazan amak olako gauzak, ez? Eta ama hil zen, imagina, urrian, eta gabonak etorri ziren, da umeak eta hori, da posik, baina apirilean,
aita hil zen, baina azkenengo 4 hilabete horiek izan ziren, osea, itzelak, gogorrak, oso gogorrak, niretzako oso gogorrak. Hala ikusten, gogoratzen ditut oraindik, dadokat pena, ze orain, badakit dau servicio de atención a domicilio eta beste partxeak ez daki zer, baina eske ez zion ezer egiten ematen zion gauzak, ze hasi zan hain nervioso da. Aldatu behar izan genion, oso handia zen, aldatu behar izan genion da oia artikulatua jarri, zeren nahi zuen salto egin. Ohetik eta leioa, da txixe leiotik, eta orduan egon behar ginen bertan denbora guztian, errekara, baina bueno. Da egon behar ginen bere zain beti, osea, bai Neli, izan da guretzat mundiala, beste mutil bat ere kartzen gendun, bere laguna zena, eta areke oso errosairioa, eta horre gauza nire aita, ama gutxio, baina aita, da beraz egoten zan, errosaio hartu, eta errezetan, apurue kalmetako, ezke denbora guztian nahi zuen ibili, da ezin zen ibili, ezin zuen ibili, ezin zen, astu egin zitzaion ibiltzea. Osea, izan zen 4 hilabete, ama hil, eta fua! Osea, beraka da, eta oso urduri, beti amesetan egiten nuen, hain kaltzatzen zuen, eta nik ez nuen indarra berriro barrura sartzeko. Oso fuertea izan zen aitarena, pena emoten doz, oingo gauzak egon eskero igual ez zuela hain gaizki pasatuko. Eta bueno, segero amainarreba ere hilda pasadan urtean, da oso ondo, zeia, bueno, torri ziren cuidados paliatibosekoak, jartzen zioten, gero medikua berak jartzen zion, ja, hor beste pauso bat dago. Eta lasai hil zan, ni bertan nengoen. Bueno, beti egon naiz hilketa, gure etxien heriotza guztietan. Kanpuen bebai, baino etxien, beti. Nik esaten diet ganera beti etxean, nun eidoten hil, etxean, dagela baten. Eta nik uste dut ganera posible dela. Ez diot beldurrik. Nik ez dudana nahi, niri txarto nabenian ospitalera eramatea, hori argi daukat. Aitxeri esan nion, baten joan ginen, zeia eskezin gendun gehiago, da hasi ziren esaten, que igual tenia una infección de orina, da bueno, eraman gendun Gernikara, egon ginen eguerditik gabeko orduik arte. Da etorri zan psikiatra, neska gazte bat, da beste gazte birekin, horrek migrak edo izango ziren, eta pues es que no le podemos hacer nada, pero si yo lo único que quiero es que le busques qué medicación le puede hacer bien para tranquilizarse y estar mínimamente tranquilo. Ha pasado por esto, se ha muerto su mujer con la que ha convivido casi toda su vida y ha sido su referente. Se acordaba hasta del día que le conoció. O sea, y vas y me mandas a casa a las 2 de la madrugada. Pero es que no me parece normal. Y le dije, delante de ella, le dije a Aita, Aita, ez zaitxut ona gehiago inoiz ekarriko. Inoiz, lasai egon, etxera jungo gara, baina gehiaz gatoz ona, zez du merezi. Oso polita niretzat izan zen. Ze ganera etorri ziren lehengusinak, gure etxean bizi izan ziren lehengusina bat, izeko, osea, bera oean, eta gu esku emanda, eta joan zen, gastatzen. Osea, hil zan hola. Hola, esku emonda, mozuk emoten, gozada bat. Gozada bat. Hori da diferentzie, hori izan zen. Hori, eta gero, Aitzarena. Osea, oso gaizki. Niretzat oso horra izan zen, ezin nahi ezer. Ez egoen nire eskutan, ezin nuen, lortu, nahi nuena. Jode, ipini partxiek, ipini morfina, edo zer, baina lasai egoteko, ez da?
Bueno, bertan ere ginen, ahizpa danok ginenan, eta ondo. Hada ez dut kontau, aita eta amana eta gero, da nire, eta hori dena, ahizpa euki ditu urte batean 3 operazio, urte terdian. Lehenengo, euki zuen, etorri zan egitera froga batzuk eta hori, da koloneko minbizia. Operatu zuten, oso ondo eraman zuen, benetan, bera oso negartia da. Baina horrek, nik beti esaten diot, Toti, jarraitu negarri egiten. Ze hori da, zuri desahogo bat da zuretzat. Oso ona. Eta joaten zan, egoten zan igual errenterin, ez? Da, deitzen nion telefonotik, da ikusten nuenean, dinot, hartu autobusa da banoa. Da, ze eske banekizen gaizki zegoela, baina ez zuen ez da, baina negarrez diot, txarto pasatzen ari da, eske ganera hori, gauza batzuk gogorra gero, diote egun baten juten gara konsultara holan, bere bikotea, beratani, eta esaten diote, bueno, que mira, que te tenemos que hacer una cremallera. Quimio, dana, pues, porque es que no sabemos, no hemos llegado bien debajo del hígado y puede haber metástasis. Entonces hay que mirar, benetan, hemendik ona. Bestea, laparoskopiagatik oso, hobeto, dana, rekuperazioa dena, baina hemen. Eta hor ere oso ondo eraman, nahiko ondo eraman du. Da, bildurtia da, baina oso sendo egon da. Eta gero, hori pasa eta gero, bueno, berriro kimio, ez dakiz zer, radio, denetarik, eta titian zeukala bulto bat. Berriro, beste operazio bat. Da, hau da, azkenengo urteetan, gauza gogorrena, zezke asko sufritu du eta asko pasatu du, eta nik ean batzutan joaten nintzen, lagunak ere bazitun, baina oso kuadrilla handia daukagu errenderin, da horrek ere ematen dizu laguntza bakarrik ez, indarra eta dana, ez? Eta oso atzo hemen egon zen, da oso ondo, oso gustora. Gero herrira joan zen, eta gaur dino. Baina zertako ez dakit, zertan noien usurbilera, baina, bueno, ara noa. Da horrela. Julenek esan dit, detortzeko albadot, bihar. Bihar. Mobilatxian ien utzi nuen, ez neukan inungot, ez dakit nire telefonoa bakarri dakit. Ez dakit beste telefono bat berabez. Da papelien neukan bi telefono, azparena. Baina deitzeko ere ez nengoen. Ez neukan mobilik, gero etxera etorri eta etorri ginen ona, da ona etorri nintzen, loba etorri izan, ze zu mobil barik zer egingo duzu, zerbait gertatzen bada edo deitu behar badugun onora. Da, bera etorri izan nirekin, oso ondo, da Toti gero joan zen herrira. Bueno, beitu, lehenengo, estudiatzera etorri nintzen Donostira, da egin egitun lagunak, Domi, Xuban Erama, beste lagun pila bat, eta hor geundela, lortu gendun 3 urte horietan, ez dakit bigarrenian izan zen, guk ez gendun, nola esaten da, kalendario eskolar. Osea, egin behar gendun, Gabonetan erdia, eta beste erdia jai. Aste santuan berdin, eta, da, klaro, hori izan, erizain gutxio edo auxiliar gutxio egoteko, ez? Oporretako garaiak. Eta gero,
lortu gendun kalendario eskolarra. Hori bai, egon ginen, ez dakizema denpora, hilabete baino gehiago, kalean. Nik hartu nuen, akordatzen naz, etorri nintzen hilera, sukarra, ekarri zuen amak medikuek, nire amak medikuek hartzeko etxera, bueno, eta esan zidan, es que tiene una infección de caballo, una infección renal, pero bestial, antibiotikoa, ez dakiz zer, da zan, han kanpoan pasatzen gendun hotza, da ezin ginen sartun barrura, ez da urgentzietara. Baina, bueno, lortu gendun. Da, garai horretan ere, bueno, funtzionatzen gendun como radio makuto, enteraten ginen, danet, da deitzen digute, zu, ekarri da neska bat, abortatu egin du, eta oso gaizki dago. Da eraman behar dute, kirofanora eramango dute. Ara joan ginen, karo, korrikan. Juten gara, eta zegoenan, enfermera bat beti nahiko involukratu egiten zen, da, peliketan eta goten zen da. Medikue, bueno, ezin nuen ikusi gero ere, medikue esan zuen, pues, bueno, te vamos a operar y sí, pero ¿podré tener hijos? Eso haber pensado antes. Jarri zan Antxoni, jarri zan, bueno, da esan zion, que no hay derecho a que le diga eso a una persona que le lleva al esto da bronka horrekin, ez? Bueno, bandik ez dakizema denporara deitu ziguten hil zala. Ez egiten 18 urte edo zeuzkan. Gero Tolosaldekoa zen, eta niretzat izen zan, gauza bat itzela. Da gero izen zanean Las 11 de Basauri, eta, bueno, mundu horretan mugitzen. Eta gero, bueno, beti zerbaitetan, ez? Auzoan, azokak kendu behar zutenean, osea, kriston pelika. Da gero, deitu zidaten, zenik gero ja etorri nintzen, gelditu nintzenean bizitzen. Eta deitu zidaten, zu, etorriko dala tipo bat, eta ez dakiz zer, eske Silvia Muntek nahi dabela egin pelikula bat, zueri buruz, eta pixka bat lotu, ez dakiz zer, da, nahi du, da etorri zube, bai, mesedez, da joan nintzen, da egun osoa pasatu gendun, nun biltzen ginen, nola egiten gendun, jendea eraman beste aldera abortatzera. Orduan, laguntzen joaten ginen, eta bueno, zen, pelikulan ikusten da nahiko politxo, ez? Baina esan nola, ez, gogorra zen, ze beti bildurrarekin zijoa zen, ez? Zerbait gertatuko dala, edo karneta, edo ez dakiz zer, edo batzutan eramaten gendun baten bat, karneta, beste karneta batekin, antza zuelako. Da beste batzutan, bebai gertatzen zen, ekartzen genituen igual zerbait erosketa zeo zer, da, hori bai agertzen da. Baina egon ginen ere, udaletxean, jarraituko dugu, bai, egon ginen udaletxean, ez dakit zenbat emakume, pila bat jende, entzerratu ginen Basauriko 11 emakumeengatik, eta juizioagatik, eta hori. Eta ondo, oso, da gero egon ziren, gertatu zan errenderin, orduan, bortzaketak, baina patroi berdinarekin egiten zirenak, osea, bera batzuk bakarrik zijoazenak, beste batzuk bikoteaz, eta hartun, bortzatu, eta utzi. Baina bi persona, kotxe baten, osea, patroi berdina zen. Eta orduan, ateratzen ginen kalera, janiak gogoratzen az, bizi ginen errenderin orduan,
etxetik jeitsi eta aizpatani, eta behan bizi izan beste lagun bat, Andone, eta kaletik juten ginen, pixkat, beldurtuta edo, baino heltzen ginen biterira dan, kalea guria da, bueno, eta kaletik. Eta beste batzuk ibiltzen ziren kotxez, mataderoan gertatu ziren gauza batzuk, eta orduan handi pasatzen ikusteko zerbait gertatzen dan. Hori gero ikusi da, ala zela. Osea, zirela los cuerpos de seguridad. Ez? Baina, bai. Da gauza asko. Orduan oso errenderi niretzat izen zen oso herri potentea. Errenderiko asanbladak ziren mundialak. Jende pila bat, Ana Berbeetan, bueno, manifak ere, da oso jende betirako lagunak aurkitu nituen ere, han. Gero Donostira bueltatu ginen, aukera bat izan gendulako, eta ni ja bertan Grosen lan egiteko, da oso ondo. Lehenengo Elgoibarren egon nintzen, besteleko gogor bat, ze izan zen heroinaren garai hori, oso fuertea. Suizidioak, oso gogorra zen. Konpromisoa, begira, ez dut ikusten dutenien gauza bat egin behar dela egiten du. Nire amak esaten zuen moduan, bero dagoela, ez pentsa, egin behar da eta listo, da horrela. Seguro jungo nintzela esatera laguntza behar duen edo ez. Da esken niretzat, nik beti esaten dut, asignatura pendiente bat dela empatia. Eta hori derrigorrezko, edozer gauza egiteko derrigorrezkoa izan behar zen filtrori pasatzea. Gai zaren empatia eukitzeko edozer gauza ikusi eskero. Nik herrian ere orain ez dekot beti daukat, edo Andra taldekoa, edo irakurle txokokoa, edo egiten diren gauzetan, hor egotenaz. Famili bat daukagu hor Marokoara, egon nintzen, alabia zeneiban, ezabala izin zuela ikasi, 7 taula eta 8 taula. Egon ginen, pare bat ordu eta ia ikasi zituen. Ondo. Baina esan zidan egun baten, Toto, nik esan eiketzu nire amuma zarela? Klaro, eske esan didate ez dala posible. Toto ez dala zure amuma. Zuk esan gu garela guk nahi duguna. Zu nahi duzu izan ni amuma izatea? Bai, nik nahi dutzu nire loba izatea. Osea, listo. Hor ez dau diskusiorik. Bale? Eta horrela geratu ginen. Da, batzutan irakurtzera. Beste baten etorriko naz irakurtzera, bale? Bai, egingo dugu erruderaz eta euskeraz, bietara. Hombre, es que esan zendun, a ver, ¿qué piensan tus amigas de ti? Y le digo, pues que soy una tía estupenda, como ellas. O sea, yo, deko lagun bat beti esaten dozkuna. Chicas, que sepáis que os quiero un montón. Digo, no soas también a ti. Da egia da, horrela, suerte hori izan dut, ez dakit topa dudalako, baina benetan hola izan da. Bai, asko. Bai herrian eta bai hemen, Ni hona nator, noa auzora, betxu lengunean egin genion pelukerari despedida. Herrian musika eta guzti kaletik, pankarta handi bat, oso bizitza gogorra izan du, eta gustora despedidu egin gendun, baina. Inurin retiroa da, zer esango izut, pasada bat. Nik, asteburu horretan, ze gustora pasatu nuen, ez da esateko. Disfrutatu nuen pila bat, baina danekin. Lehenengo, nola egon ginen zainduta, entre algodones. Hori ezin da diruaz paga. Hori da pasada bat. Gero, han egiten dozun ezagutza, jendearen bakotxa bere historia, niretzat izan da opari bat.
opari bat, horrela sentitzen dut. Da ni lehen enitzen apuntatzen, zesaten non jode, pila bat jente dau, nik baino gehiago beharko duna, ez?